diztira Europako ateetan zerrikituak aurkitzen dira historio bat dago bidai bakoitzaren atzean da historio bakoitza inoiz ez da berbera gaua iritzita bideari begira zerrikituak ditzen doala sentitu segida oroitzapenak zabaltzen dira parean da oroitzapenak inoiz ere ez dira berbera bidearen batura, lekoa da denbora dugula, etxaiado laguna, aizia jiesa dokaguna, funtsezkoa izan da bia puntua da jomuga, plazetan, hirietan, ikastetxetan, da denok bihotzetan, euskal sentimenak bizi dira iraganda geroari begira, ongi etorria zara euskararen herrira. Zapanes de los abuelos no sufran hoy solo quedan recuerdos de cosas buenas y bellas. Hoy solo quedan recuerdos de cosas buenas y bellas. Hasta los lagos se fueron y más nunca regresaron. Hasta los lagos se fueron y más nunca regresaron. Con el transcurrir del tiempo en el olvido quedaron. Con el transcurrir del tiempo en el olvido quedaron. Dugu bizitza bidearen batura, lekoa da denbora dugula, etxaiado laguna, aizia jiesa dokaguna, funtsezkoa izan da bia puntua da jomuga, plazetan, hirietan, ikastetxetan, da denok bihotzetan, euskal sentimenak bizi dira iraganda geroari begira, ongi etorria zara euskararen herrira. Europako ateetan zerrikituak aurkitzen dira historio bat dago bidai bakoitzaren atzean da historio bakoitza inoiz ez da berbera gaua iritzita bideari begira zerrikituak ditzen doala sentitu segidan oroitzapenak zabaltzen dira parean da oroitzapenak inoiz ere ez dira berbera y como en tiempos ya idos sigue muy grande la historia y como en tiempos ya idos sigue muy grande la historia jugueteando por las playas y besando las riberas jugueteando por las playas y besando las riberas con una pena en el alma bajando al mar la arena con una pena en el alma bajando al mar la arena de los abuelos, campanes de los abuelos. Hoy solo quedan recuerdos de cosas buenas y bellas. Hoy solo quedan recuerdos de cosas buenas y bellas. Erasunakin nahi oso gaia aintzinetek ezautu ala azken mementuan? Azken mementuan azkera da. Aintzinetek gubertzuta azkanetan. Eten joan hasi, malkobarretak arrasi, oroitu jaso eta ikasi, errealidade berria eraikiz, noiz ete nora joan nondik hasi, zer oroitu nondik jaso eta ikasi, nondik jaso eta ikasi, pizkanaka errealidade berria eraikiz, edo nondik edo nora doan bideak, errepideak batxedena, geldiunea, kulturen arteko elkargunea, non gauea, batzen direla izearen entzuleak, iriko usosunean dugu gure pertsonaia burutapenetan murgildurik, atxedenik, ematen ez dioten arazuri, irten bideak bilatu
Gure gorpuzta oinari hobe duguli